biok lasai gaude, ez? Oaindik nahiko urruti dau, baina, bakit, ez, egune inguratzen dijo nehien, nerviok eta tensio hasiko dela, eta alda espero du baita, ez? Ez dut nahi ez da partio normal bat izatea, eta tensio puntu ere ona izaten da. Presentazioko egunen, ja Aimarrek txapela jarri zigun, jende askok ja txapela jarri zuen, baina hemen partiduk ez die favorito batek irabazten, ez? Katedrare askotan konfunditzea eta seinale hona izaten da hoi. Baina, nik uste lanak gogor indeula, kanpotikan ematen baino askoz lan gehiago indeula eta partidu asko sufritu eta irabazitula eta guke badula meritua. Tokau zaio, guztua gare eta ez da guk aukera den gauza bat, orduan. Ez da egite, biri baita momentu honen harrapategu, enpresak ez duzte pentsatu gozunik ni momentu honetan hola iatzea, pasan udara eta lauterdi eta gero, baina, bainateke demostratu oso ondo daula, ikera herri laguntzen dula, eta, ez daukete, esan esan berrek, ez? Nik uste bainat, azkeneko urteterrioetan, ikera harrizko nivelen da bilela, partidu kaskarren bat beste indu, baina, orokorren oso regularra izan da, ez du batxe handik euki, baina, nik hor esigentzi mailagatik da, udaran ez dut nahi haine partu iradazi, kosta ikez duten iradaztea, eta netzako udara oso gorra izan zen, ez? Bai politxe, baina oitu gabe neon hainbeste partiduta, hainbesteko exigentzia, baina nahizta sufritu, nik uste asko ikasi nula, eta azkenen horri bueltan bate jozune konturatzen zea, ze privilegio daukezun, eta zenbat kostatzen den gauzak itea. Ez da bat erresa, azkenen esatetena, hainbeste partidu jokatzeko oitu gabe neon, eta hainbeste partidutan hainbeste exigentzi, hainbeste kritika, eta azkenen prensa o jendea ez da kontuatzen, persona gehala, eta guk gure sentimentu, gure problema, gure gauza dana daukula, eta ja limite bat aiatu zan hor, gorputzek eta danak ja nahikoa dala esate izuna, eta gelitu behar danen, gelitu inbar izatea, gero egun batzuk lasai pasa bakarrik, o familien edo zeinekin lasai pasa, nik uste beharrezkoa dela, eta gero ia beste gogo batekin, beste ilusio batekin ekitu jozula, eta nik uste hori da pasa zaitena, ez? Pixka saturatu nintzen artea ibili nintzen, baina ia ikusi nuen non egunuke nahikoa zala esan zuen, deskansatu, eta gero, urrungo hasten top entrenatu, eta hementxe gara, ez? Batxeke pasa itegela. Ez da, momentu bena da ez, baina nik uste txapelketa hasiera gorra izanula, osaba hiltzitza egulako, eta momentu gorrak izan zelako gutzako, baina nik uste oso lan handi egin deula, lan gogorra egin deula, eta pixkanaka txapelketa honetan, bai baina eta bai ni, pixkanaka gora jungiala, eta nahiko momentu honen esango nuke aiatzen gara. Ikarra harrizko lana da, bai fisikoa, bai psikologikoa, eta bai teknikoa ere, bai, ez? Nik esaten duen, debutatu nuen ez nintzela behin izan behar altuna edo oinaz bat bezain artista, beste doai batzuen euskela, baina gauza asko euskela mejoratzeko, ez? Bizkanaka iruditze zaita igala mejoratzen, bai tanto bukatzen, bai partidu ikusteko erare aldatzen, azkenen txapelketan da partidu serio egin behar die, ez da beste irabazten balio du, ez partidu hona itek, eta askotan nahiz da partidu brillantea eta ez izan, behinat eta bik asko lagundu gala eta esan dut, gaur ez dugu egune, baina lan hain behar dugu eta lan horren kauz, irabazitugula partidu isente. Udaran berekin jokatzen ditun partidu ia gehienak irabaziten ditun, eta azkenen horre konfiantza ematen izu, eta horrekin, konfiantza horrekin eta gaina iara bat elkarrekin entrenatzen ibiltzen gara, eta nik uste nahiko pareja txukun egin dula. Azkenen bakoitza bere bizimu da makinen bezala, baina ia dana hitz egiten dugu, ez? Bakoitza ze pelota konbeni zaion, ze nahi den partidu bakoitzako, nola jokatu ere bai, noiz entrenatu elkarrekin gelditzeko, azkenen kantxaz kanpore emateuna baino lan gehiago dago. Izateatik ez dugu txapela lortuko, demostratu inbarko dugu. Haiek demostratu zuen, ze maila daukien, guri bi partidu irabazizkigu eta oso lan ona inbarko dugu, haiek irabazteko. Nik uste gure joku hoxe dala, ez? Beinatek ikara urritzen din, ikara laguntzen, baina horren atzeak arratu behar da, eta gero aurren
Da hona, bildurri gabe sartu behar da, ez? Nahiz eta oin atzeuki gara aurren, partu irabazteko behaire atakatu gara zaio, baina burukin, esateana. Bakigu bainaten gabezik handina zein den, eskubioi nik uste hoendikan nahiko berde daukela, baina beste doaia handi bat dauke, ez? Hankak ikera herri azkar moitzu ditu, eta ezkerrakin emateie eskubiko pelota ere bai, baina bagare pelota mota batzuk ezin ditunak ezkerrakin eman, ni saiatzen naiz, ez? Beak esaten dit, ze pelotak etzaizken gustatzen ezkerrakin jotzeko, ze pelotakin dauken zailtasun gehiena eta saiatzen naiz, ez? Aleten esotamano boleaz laguntzen eta, nik esate jo baita, zertan laguntzen diten. Eta ez frontoiko bena nik uste, gautxagatik, eta azkenen ikera errezko frontoia alako, baina beti izatetena. Pelotari handi bat izan nahi mazu, frontoi hortan irazi behar da, ze fino gehienakan jokatuko die eta gure apartetik behintzat eskuseik ez dago. Ustet gaina gutzako frontoi nahiko noa. Gertatu behar dana, nik nahi etena bainatekin disfrutatu, final bat ez dela egunero edo urtero jokatzen eta suerte hau eta txapela ematen deun, ez? Gero aparte, beste errekor bat itxeman mazure gauza espeziala izango zen, azken zuzalako gaztena, baina horri behitu horretik txapela ibitzi eta disfrutatzei. Gertatu daike ez, eta gertatu daike baita, urte askotan gertatuan bezala, pareja txapeldune, berriro errepikatzea ez, baina azkenen, ez nahi urteko txapelketa behi da, baizik, final honi behi da nago, eta inberda duna da, guain arteko aprobetxatu, zuk esan zuna ez dakigulako urrungo urten zeinekin jarriko egun, edo jokatzeko gai izango gehan, edo zein lesio eta gauza asko pasalezkelako, baina bitarte honetan disfrutatu, bainatekin ikera errezko gozada dalako jokatzea, eta beste modalidade bateko txapela lortzen dugu. Bik itzein dugu hortako ere bai, irutu zaigu beno elkarrekin ospatze izango litzekela, eta hortxe gabiltze zaber bakoitzak ezen jendean baten duen, eta nik uste ospatzeko meritu egin ditugula, eta nahiz eta launa hondik izan, horregatik edaki dugu, elkarrekin ospatzea goza politxe izango litzekela.